Egunon, denoi. Asingoia, zatik lan, uste dut, lan desente daukagula gaur goizean zehar, eta lehin bale martxan hartzen bakia hobe. Egunon, denoi, eta ongi etorriak izatezte, gaur burutuko dugun gazteak euskara binomio dinamikoa, erabilera sustatzeko gakoak, foro parte hartzaile honetara. Euskararen eremuan, hau ez da eskuartean, Eusko Ikaskuntzan hau ez da eskuartean dugun lerro bakarra. Baino, gaur lerro honetara dedikatuko dizkiogu gure denborak, eta proiektu ugari eskuartean baditugu, baino azpimarratuko dut, ordea, iaz abian jarri genuen ikerketa lerro nagusia bat dela, euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen, euskararen aldeko auspoa biziberritzeko eragile ugariren bilgune bezala. Horren xedea, etorkizuna begira jartzea eta proposamenak egitea da, euskalgintzaren eta euskaldunon amez doituak egi bihurtzeko. Bada hortaz, bigarren hitzordu bat, ona gertatu garenontzako. 2017ko ekainaren 2an, Gasteizen, hau, 2018ko ekainaren 2an, uste dut izango dela, Gasteizen ospatuko bai dugu horren lehen, 2017koa da, uste nuen gure kongresuaren asuntoa zela. Gasteizen ospatuko bai dugu horren lehen mintegia euskararen indarguneak edo kapitalak identifikatzeko. Beraz, zuetariko bakoitzari luzatuko naiz nizueke gonbitea. Eta aprobetxatuko dut, lehen esan duan bezala, lan hildo honen da beste gure lan hildo, beste lan hildoen ondorioak 2018an, mendeurrenean, ospatuko duen kongresuan, argitarako dugu eta proposamenak egingo ditugu. Eta baita esango dut, euskararen etorkizunaren inguruko kongresu tematikoa gainak Gasteizen ospatuko dugula. Bakoitzari hitza eman aurretik, eskerrak adirazi nahiko nituzke laguntza eman digun Arabako Foru Aldundiari, Vital Fundazioari eta Gasteizko Udaletxeari. Gaur, oina eder, euskararen etxe honetan jardunaldia gauzatzen uzteagatik. Halaber, ona etorri zareten guztioi nire eskerrik beroena adirazi nahi dizuet, zuek zentzua eta izaera emango bai diozue gaurko gogoetari. Eskerrik asko. Beraz, orain, hitza Igonen Martínez de Luna diputatuari emango diot. Igonen, nahi duzunean? Egunon guztioi, eskerrik asko benetan jardunaldi honetara tortzeagatik, jakin badakit gau luzea izan duzuela, eta luzea baita disfrutatu duzuela, beraz, eskerrik asko berriz ere. Badira markada batzuk, Araban gizartea gero eta elebidunagoa izateko urratsak eman ditugula, bai herritarrok, bai erakundeak. Horri esker, belaunaldi berrien euskararen ezagutza lortzeko bidea bermatu xamar ikusten dugu. Baina ondo behatzen badugu, konturatzen ari gara, eskaintzen ditugun neurriekin gaztetxoek eta gazteek euskara ez darabiltela euren bizitzan. Eramatea ez dela nahikoa, erabiltzea baino. Izan ere, euskararen erabilera de facto gertatzen diren eremuak asko direnik ezin esan. Hala ere, bizi dugun egoera islatu ditzakeen hiruzpalau ale emango dizkizuet. Orain dela astebete, Arabako kirolarloko 75 eragile bildu ziren jardunaldi batean. Kirolariak, entrenatzaileak, epaileak, federazioak, elkarteak, erakundeak, fisioterapeutak, nutrizionistak, filologoak, kirol enpresak, kirol teknikariak, familiak eta kirol kazetariak besteak beste. Hauen helburua, kirolean euskararen erabilera handitzeko ideiak, planteamentuak eta estrategiak definitzea eta identifikatzea zen. Jardunaldiaren izenburua euskara, marka eta erronka izan zen. Ondorioak oinarri bat izan daitezke, erakundeok kirol eragilei euskara saioan jarrai dezaten estrategiak eta baliabideak eskaintzen jarraitu ahal izateko. Beste adibide bat. Duela 2 egun parte hartu dugu Euskararen Foru Zerbitzuko ordezkari batekin,
Gasteizko D ereduko ikastetxe bateko dinamika batean, non bigarren batxilergoko ikasle guztiek parte hartzen zuten. Mintzakafean, dinamikaren leloa honako hau zen, Araban euskaraz noski. Baina Gazteekin hitz egiten hastean, laster konturatu ginen, beraien egunerokoan euskarak oso leku gutxi duela, eta ikasgelatik urruntzean doazen neurrian are gutxiago. Orain dela gutxi, Arabako kampuseko euskararen eta etengabeko prestakuntzaren arloko erretore ordearekin egon ginen, eta aipatu zigun proiektu bat abian jartzekotan direla, Euskadiko beste kampusekoekin batera, hil honetan bertan, eta izenburua euskarak bere egiten gaitu. Proiektu honetan analisi kuantitatiboan unibertsitatea gune garrantzitsua dela euskararen erabileraren ikuspegitik aitortzen da eta azpimarratzen. Besteak beste, alde batetik, unibertsitatea aukeratzen dela euskaraz egiteko gune gisa, eta hor sortzen diren harremanak finkatu egiten direla aurrerantzean. Bestetik, euskaldun berriek topo egiten dutela euskaldun zaharrekin eta euskalkiekin, eta horrek eragina duela bere gaitasunei buruzko autopertzepzioan. Ikusten duzuen moduan, erakundeon artean bada kezka, eta bada zer ikasi eta hobetu, asmatu nahian gabiltza, eta gure aleginak egiten ari gara euskararen presentzia eta erabilera areagotu dadin. Belaunaldi berrien ezagutza bermatuta dugula aipatu dut, hasieran, baina ez da nahikoa. Garbi dago fokua jarri beharrean gaudela eta nola hobetu aztertu. Gaur goizean, gezurra badirudi ere, horretarakoxe bildu gara Eusko Ikaskuntzaren gonbitea jasoz. Foro parte hartzaile honetan, Arabako 18-30 urte bitarteko gazteak behatzeko. Halaxe dioen izenburuan, gazteak euskara binomio dinamikoa, erabilera sustatzeko gakoak. Eskertzekoa da benetan bertaratu zareten gazteon partaidetza. Zuen hitzak eta iritziak oso ezinbestekoak ditugu. Diagnosi egokia mahai gaineratzeko eta hobekuntza proposamenak abian jartzeko. Izan bedi gaurko saioa, aberatza eta askotariko talde zoragarri honek topatzen lagun gaitzala gazteek beren harremanetan euskara modu informalean erabiltzeko zirrikiturik. Mila esker. Eta orain, Josune Albizuri emango diotitza. Eskerrik asko egone. Egunon guztioi. Eskerra baita nola ez Eusko Ikaskuntzari Iñaki eta Angelesi, gonbidea luzatzagaitikan Vital Fundazioari ekitaldi honetan parte hartzea. Vital Fundazioak gure lurraldeko ondarearen alde egitea du helburu, besteak beste. Gaurko jardunaldi honetan, euskara eta bere erabilerari buruz arituko gara. Euskara gure ondarerik handiena, baina beste gauza guztien gain, gure hizkuntza, gure sustraiak, herri honen ezaugarririk nagusiena Vital Fundazioaren kezka ere bada. Euskerak egiten gaitu euskaldun, jakina da, baina ez hizkuntza jakiteak, baizik eta erabiltzeak. Beraz, guztiz beharrezkoa iruditzen zaigu gaur hemen egingo den hausnarketa eta bere ondorioak. Horrela, Eusko Ikaskuntzak eta Vital Fundazioak lankidetza hitzarmen bat sinatu zuten iaz. Ekinez planaren proiektu bat sustatzeko. Hau da, euskararen etorkizuna agertokiak Araban burutuko den plana. Euskararen gizarte errealitatearen ikuspegi bat izatea lortuko duena. Hala gaur, gazteen ikuspuntutik izango da hausnarketa eta ekitaldi hau, baina guztiona da ardura. Eskerrik asko eta orain Angeles entzan da. Egunon, hasteko eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, eta nik esango goiza nola antolatuko dugun. Bederatzitatik ordu bitara egongo gara, eta lau tarte izango ditugu. Lehena izango dugu hitzaldi bat euskararen inguruko datuak. Datuak hasiko gara Euskal Herritik, gero fokoa jarriko dugu Araban, eta Gasteizen ere bai. Eta horre ingo dugu euskararen diagnostiko bat datuak erabiliz. Bigarren hitzaldia, eta jakinda ere hizkuntza eta euskara sistema komplejo bat dela, eta sistema dinamikoa dela, hitzaldi
interesgarri bat emango digu horretan, gai horietan aditua den Enrique Zuazuak. Gero, lantalde saioa etorriko da, hor esan nahi dudana da, eta eskertu nahi dudana da, nahi duguna da, persona oso desberdinak bildu gerela gaur hemen goizean, egingo genituzke lau multzo bezala, gazteak, 20 gazte, bai du meritua horrek, baita ere ikerlariak eta ikerketa buruak, bai Deustokoak, bai EHUkoak eta bai Mondragongoak, baita ere eragileak, herrietako eragileak, euskera dinamizatzaileak, oso abaniko aberatsa dago hor ere bai, eta gero erakundetako ordezkariak. Beraz, dinamika horretan aberastasuna desberdintasun horretan dago batez ere. Denbora mugatu izango dugu, eta gure helburua da azkenean ateratzea 2 ikerketa lerro, gai honen inguruan, euskeraren erabileraren inguruan, eta 2 ekintza egitasmo. Horiek dira goiz honetako helburuak. Gero, horren inguruan, pausoak ematen jarraituko dugu. Eta esate dut berriro, eskerrik asko mailakoei eta zueri banan-banan. Aurrena pentsatu dut izenak ere esatea, baina luze joango litzateke, aberastasuna izugarria dagoelako gela honetan. Lehen islaria Asier Etxenike izango dugu, eta hitzaldi labur honen izenburua, euskeraren erabilpenari buruzko datuen aurkezpena. Diagnostiko laburra, ordu erdiko hitzaldia izango delako. Asier aurkezterakoan eta labur bilduta esango genuke, Asierrek EHUn magisteritza diplomatura egin zuela lehenik, gero baita ere EHUn, Euskal Herriko Unibertsitatean IBEF-eko lizentziaduna da, gero UNED-en soziologiako lizentziatura egin zuen, eta orain lan egiten du Aztikerren ikerketa koordinatzaile gisa. Ikerketa arlo desberdinetan lan egin du, gazteen eremukoetan, etxe bizitza, 3. adina, garapen ekonomikoa, baina batez ere soziolinguistika alorrean. Eta gero, berak oso labur esaten duen bezala, bere persona azaltzerakoan, oreretan hasia eta Gasteizen garatua. Euskaldun berria, jatorriz familia erdalduna eta euskaltzalea. Eta Gasteizen, unibertsitate garaian, euskeraren mundura murgildu zen, eta ordutikan da euskaldun eta euskaltzale aktibo bat. Piskat nahi tokatza zaidana apur bat datuak edo aurkeztea. Olakoetan, joera daukagu segurazki datu pilo bat emateko, eta piskat entxalada horretan gero ideia argirik ez ditugu plazaratzen. Hortaz, orain kontrako egiten saiatuko naiz. Lehenengo, ni behintzat nahiko argi daukat ze mezu nahi dudan bota, eta hori oso 3 ideia izango dira. Orduan datuetan ez naiz gehiegi zentratuko, eta gehiago datuak nolabait horre eukiko ditugu, eta horiek landuketu nahi badugu, baina pixkat gehiago ideia horietan edo zentratu nahiko nuke. Lehenengo, aipatu zidaten euskera eta araba gazteak, lehenengo etorri zitzaiana burura, izan zen, eta igual lanaren parte handi bat Gipuzkoan delako, arabaren inguruan estereotipo asko daudela, are gehiago euskararen inguruan. Eta hortaz, lehenengo ariketatxo simple bat, proposatzen dizuet, horre zuen karpetetan baukazuen mapa hau, eta pixkat, 30 segundu besterik ez, arabari hor eskerreko zutabetan dauzkazuen zenbaki horiek dira herrialde bakoitzean elebakar erdaldunak direnen proportzioak, 2011ko zentsuen arabera, eta arabako zenbakia zein den. Eta gero aldi berean, beste aldea, hau da, euskera elebiduna direnak eta euskaldun pasiboak, euskera ulertzen dutena nahiz eta ez hitz egin ere, horien kopuruak. 30 segundutxo hori zenbakia jartzeko mapan. Errizuek gero galdetuko, lasai. Gaurko atzoko egunez hasi zen dinamikari omenaldia txikia. Ustez, nire ustez behintzat,
Arabaz dagoen pertzepzioa da, herrialde oso erdalduna dela, pixkat ideia hori. Eta pixkat honekin, azpimarratu nahi duana da, Arabaren erdia, elebakarra dela, baina beste erdiak gutxienez ulertzen duela. Eta hori, Arabar guztiak kontuan hartuta. Bai? Hori, gero, sartuko gara. Eta hor da, nolait, mapa berdina, baina Arabar, kasu honetan Euskal Herriko biztanleri guztia hartuta udalerri, eta 35 urtetik berakoak kontuan hartuta. Eta hor, Araban fokoa jarrita, Araba oso gorria da. Eta gorri hori da, 80%tik gorako euskara ulertzen dutenen proportzioa. Etaz, Arabaz daukagun ideia edo estereotipoan nire ustez behintzat dagoena ez du bat egiten errealitatearekin, eta are gehiago nire ustez Bizkaiarekin gauza askotan nahiko pareko dago, eta segurazki Bizkaiaz eta Arabaz ditugun ideiak oso ezberdinak dira. Baina gero, noski badaude ere ezberdintasunak eta pixkat horretan sartuko gara. Hau da, 2015ean egin genuen inkesta, Arabako Diputazioarentzat eta Gasteizko Udalarentzat, Araban, hau da gakoetako bat. Hau da, azkeneko 30 urteetan Araba asko euskaldundu da, eta asko euskalduntzen da, une oro, ez da bakarrik bilakaera horretan, baizik eta egun hezkuntza sistemak etengabe euskalduntzen ditu gure gazteak, euskalduntzen gaitu, esango du gero zergatik esaten dut horrela, eta kontua da, eguneko 25 inguruan euskaldunak balin badira, elebidunak balin badira Araban, gehienak horrela euskaldundu direla. Eguneko 85 edo hor inguruan, ze hor, horiek gaztelera zerrazago egiten dutena dira, elebidunen artean eguneko 85, eta hortaz, multzo nagusi batek hezkuntza sistemen bidez edo euskaltegien bidez jaso dute euskera. Eta errestasuna, naiz eta elebidunak izan, askoz errestasun gehiago daukagu gaztelaniaz euskeraz baino. Hor, fokoa jarrita elebidun orekatuak eta euskal elebiduna direnak guztira eguneko 6 ateratzen zitzaion guri, poblazio guztia hartuta, eta horrek neurri batean bat egiten du erabilarekin. Eta nire ustez ez da kasualitatea. 2011an soziolinguistika klusterra egindako neurketan Araban eguneko 4eko erabilera ematen zuen, eta nire ustez badago harreman hori. Hau da, erraztasuna euskeraz egiteko orduan, eta kaleko erabilera horren artean. Gazteen artean, fokoa jarrita ja, eta pixkat lurdatako datuak eta gailua edo erabilita, hemen ikusten dituzue, ezkerreko mapan lehen hizkuntza euskera auki dutenak, eta eskubikoan lehen hizkuntza euskera eta gaztelania auki dutenak distrituka edo, Araban. Hor, berde, ilunez eta kolore pixka daukaten horiek, Aramaioko zera dira, Legutio, Zigoitia, eta gero, ia ez da ikusten, baina hor, Salduondoko herria, udalerria dago, hoie dira, nolabait, lehen hizkuntza euskera gehien jaso dutena, beste guztietan, eta Salduondo kolore argiago batez dago, eta uneko 9koa da, proportzioa, hau da. Hortik berak dira beste udalerri guztiak, soilik lehen hizkuntza euskera jaso dutenak. Eta hortik, gero, goratu, elebidunak eguneko 25eraino igotzen da Araban, hortaz, eta kasu honetan dira gazteak. Gazteen kasuan sartuko ganez gero, eguneko 25 hori baino gehiago, beraz, aldea handia dago, gero ikusiko dugunez. Eta antzera gertatzen da lehen hizkuntza euskara eta gaztelania auki dutenekin. Hemendik niretzak bada beste ondorio bat, nolabait datua bajua izateaz aparte edo, badala nahiko homogeneoa dela herrialdean lehen hizkuntza euskera edo euskera eta gaztelania auki dutenenak. Hau da, ez dago desoreka nabarmen bat, leku batetik, herrialdeko leku batetik bestera. Eta Gasteizen antzerako zerbait esan daiteke, batetik badirudi gehiago, mapa pixkat ezagutzen dezutenak Gasteiz,
Zabalgana inguruan, Lakua, Salburua, hau da, auzo berriak diren horietan, proportzioak pixkat gehiago dira, baina hala eta guztiz ere oso ehuneko txikietan ari gara. Beraz, badirudi, egon daitekela zerbait, demografikoa edo, pixkat auzo bakoitzaren errealitate horrekin edo, baina kasu honetan bakarrik gazteetaz ari garenez, hau da, gazteen arteko proportzioetaz, nahiko antzera banatzen da gazteiz guztian. Lehen hizkuntza, euskera edo euskera eta gaztelania eduki dutenak. Eta kasu honetan ere, 10%tik bera daude proportzio horiek. Eta gazteen artean hori, elebidunak direnak, pixkat esandakoa. Hau da, Araba distritoka banatuta eta proportzioak kasu honetan 40-50% iristen da ia distrito guztietan elebidunak direnen proportzioak. Eta kasu honetan, ez dakit ondorioztatu daiteken koloreien arabera, nolabait mugakideak izan daitezken herrietan edo pixka gutxiago dela honek hori, baina gero hegoalderaino balin bagoaz, horiek ere birri iluntzen dira, orduan ez dago erez, honik behintzat ez dute interpretazio argi bat, halako desoreka bat egon dagoenik eremu batetik bestera. Nahiko homogeneoa da ere, zentzu horretan herrialdea. Eta hemen, mapa berdina, Euskaldun portzentaiarena Gasteizen ezkerrean daukazue, eta pixkat berriro ideia azpimarratzeko eskuineko mapa. Hor, 3 zutabeak dira, lehen hizkuntza euskara eduki dutenak, lehen hizkuntza euskara eta gaztelania eduki dutenak, eta luzena euskaldunena. Eta hori da pixkat berriro ere azpimarratzen nahi nuen ideia. Zelako saltoa dagoen, etxetik edo euskara jaso dutenen proportzio horretatik, ondoren elebidun diren proportzio horietara. Eta berriro ere, kopuru txiki batzuekin eta erdialdean igual euskaldun portzentajea pixkat berago etortzen da, beste distrito guztiekin alderatuta, baina proportzioak oso antzekoa dira 3 adierazleetan Gasteiz guztian. Pixkat erdigunean, 40 edo jeisten da apur bat euskaldun kopuruarena, proportzioarena, baina orokorrean oso antzekoa da. Eta gero, beste eremu batetara edo salto eginda, eta lehen aipatutako inkestan atera genituen datuak, informazio komunikazio tresnen erabileran inguruan eta lehenik beti gazteleraz erabiltzen diren proportzioetan edo, hor nik ondorioztatzen nuen joera bat, batetik neurtu genituen sare sozial onlineen erabilera, interneta, eta telebista eta irratia. Eta euskeraz, edo bintzat gaztelaniaz gutxien konsumitzen edo erabiltzen zirenak, irratia eta telebista dira, eta niretzat ez da kasualitatean nolabait antzinatasun gehien daukaten medioak direla batetik, eta horietan segurazki ere, euskalgintzatik ere, askoz lan gehiago eta intensuagoa egin dela urteetan. Eta nolabait, arabara etorrita, horrek eragina edukidu ere bai, horien kontsumoan eta erabileran. Aldiz, sare sozial onlineek eta internetak eta guzti horrek batetik beste dimentsio badauka, askoz zabalagoa bereziki interneta. Sare sozialen kasuan ezberdina da, ze hor norberaren sare sozial offlineek ere eragiten dute, baina horietan hori, euskararen gaztelania, soilik gaztelaniaz erabiltzen dutenen proportzioa altuagoa da, baina aldiz, eta hor pixkat markatuta, sare sozial onlineen kasuan, soilik euskeraz erabiltzen dutenen proportzioare besteekin alderatuta altuena da. Hor badago, gero igual gehiago azalduko digutu dinamiken kontuarekin, baina hor badago hori, kaleko erabilera hori eta kasu honetan gazteen gailu bat izan da bintzat oain gutxi arte, orain zelantza gehiago daukat gazteek bitarteko online eta erabiltzen dituzte, baina hori. Eta gero bestea, irratiaren datuak edo azpimarratuta, oso argi Euskadi gaztearen eragina ikusten delako, bai hemen egin genuenean neurketan,
eta baita gero beste lan batzuetan, baina hori, beti euskeraz edo euskeraz gehiago entzuten dutenak irratia, hor eragina oso argia da Euskadi Gaztearena. Orduan, nolabait, hor badago norberaren gaitasunak eta norberaren aktibotasuna, baina baita ere, nolabait komunitateak eskaintzen dituen tresnak eta baliabideen inguruan, hausnarketa hori. Eta gero, inkesta horretan bertan, pixkat jarrerak edo balio batzuk edo neurtzen genituen, adostasun maila esaldi batzuekin, eta hortik azpimarratzea batetik, adostasun oso altua zaukana, Euskaldunen eta Erdaldunen arteko errespetua bultzatu behar da, eta gero beste maila batean, baina Euskara ez dakitenek ere Euskararen normalizazioa babestu beharko lukete. Eta gero, esaldi zehatzekin edo politika zehatzen inguruan, adostasunak Euskararen normalizazioa indartzerako edo martxan jartzerako orduan, adostasun puntuak edo pixkat jetxe egiten ziren, neurriak edo eta zehatzagoak izan edo, baina pixkat ideia da oso nolabait aldeko joera badagoela, Euskararen aldekoa, eta baita ere normalizazioan urratsak ematearen aldekoa. Orduan, eta hor azpimarratu dut gero, baina azkenean nolabait gako nagusietako bat edo esaldietan indarra hartzen zuten balioak errespetua eta berdintasuna. Horre ateratzen ziren bi zera oso handi, bi balio nagusi edo, eta hori lotzen dugu ere bai galdera honen emaitzarekin. Etorkizunera begira nola irudikatzen zen, nola irudikatzen den Araba eta Gasteiz hizkuntzen oreka horretan, eta hiru laurdenak bien arteko oreka batean edo berdintasun batean irudikatzen zuten, ez? Hortaz, pixkat balio hoiekin bat, nik uste errespetua eta berdintasunaren ideiak gakoak direla normalizazio horretan. Orduan, pixkat azpimarratu nahi nituen ideiak, hortik, batetik Araba, azkar eta asko euskaldundu da eta euskalduntzen da. Hau da, etengabe nolabait euskalduntzen ari da, eta gure gazteak eskolan sartzen direnak oraindikan ere gehienak erdaldun bakarrak dira, nolabait, bakarrik gaztelera ekartzen dute eskolara, eta hor hasten da prozeso bat. Zentzu horretan egun gazteak direnen proportzioak edo datuak ikusita etorkizun positibo bat eduki dezakegula, okiko dugula, imagina dezakegu, baina esandakoa, nolabait etxetik gehiengo batek soilik gaztelania jasotzeak eragiten du lehenengo harremanak, lehenengo kuadrillak, gelako lehenengo lagunak guzti hori gaztelaniaz eraikitzen dela eta eren inguru guztia gaztelaniaz eraikitzen dela eta nolabait momentuz eremun bakarra euskara jasotzen dutena edo eremun nagusia hori da eta horrela eraikitzen dituzte beraien bizitzak edo, ez? Beraz, batetik gaur egun, nire ustez, gazte aroan daudenekin, erronka nolabait hori da, ez? Aipatzen nuen, 85% erraztasun hori elebidunen artean gaztelaniaz egiteko erraztasun gehiago. Horrek sortzen du alako espiral bat, errezago egiten dugu gaztelaniaz, hortaz gehiago jotzen dugu gaztelaniara, beraz, ez dugu fintzen gure euskara, gure tresna, gure gaitasunak euskaraz egiteko, eta etengabe espiral horretan gaude. Orduan, nolabait sortu behar dira egoerak, neurriak, politikak, kontzientzia, pixkat konfort egoera horretatik atera, eta pixkat euskaldun elebidunak garenak edo, pixkat deserosotasun horretan, behintzat epe batez ibili, pixkat ohitura horiek euskarara pasatzeko. Eta, aipatutakoa, zentzu horretan ere, politikak edo proiektuak abiarazteko orduan, uste dut, bi ideia horiek berdintasunarena eta errespetuarena gakoak direla, nolabait resistentziak ez sortarazteko eta erdaldunen artean ere, elebakarren artean ere bai, euskara ere bidea egiteko. Eta hori da pixka bat, nire aurkezpena. Orduan, esaten dudana da, Bekaneko lehen zuzendaria eta sortzailea izan zela, 2008an, gaur egun Europako Akademia Europeako kidea da,
eta Europako Ikerketa Kontseiluak finantziatu du 4 urtetarako Dikon proiektua, eta Dikon proiektu hori Deustotek laborategian gauzatzen da. Baita ere, gaur egun da Madrideko Unibertsitate Autonomoko Matematika aplikatuko katedraduna. 2006an Euskadi saria jaso zuen. 2007an Julio Rey Pastor sari ospetsua jaso zuen. Eta sari guztien gain, Enrikek matematika aplikatuaren arloan munduko hainbat tokiko ikertzaileekin elkarlanean aritzeko aukera du. Eta hainbat ikasle eta gazteren lanak zuzentzen ditu. Enrikek beti Euskal Herriarekiko eta euskerarekiko konpromiso sendoa izan du, baita momentu zailenetan ere. Eskerrik asko eta orain zurea da hitza. Eskerrik asko etortzearren eta konbiteagatik, niretzat benetan plazerra eta ohorea da zuekin izatea. Eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari, Dorronsoro lehendakari jauna, eta bueno, hau posible egin duzuen guztiei, ez? Aldundia, Kutxa, Vital, eta beste horrein beste jende, ez? Karo, Angeles etorri zitzaidanean hau proposatzera, nik esan nio, ni ez nahi hizkuntzalaria, ez nahi soziologoa, ez? Asierrek ondo argi zegoen, ez? Bera entzutean, berak trebetasun bi horiek bazituela. Nik esan nion Angelesi, nik matematikaren ikuspuntutik modu zabalago baten planteiatu aldot, matematikak zen nola kudeatzen ditu gizarte konportaerarien inguruko gaiak, ez? Baina ez euskera versus gazteak binomio horretan buru belarri sartu, ze horretarako ez daukagu doitasun nahikorik, ez? Baina, Eusko Ikaskuntzak esaten duen bezala, asmoa eta jakinduria dira beharrezkoak, nik kasu honetan asmoa, ero gogoa jarriko dut, bale? Orduan, eredu, dakizuen moduan, gizakia denetik hizkuntza sortu zuen, eta horrek bereizten gaitu izan ere, ez? Eta gaur hemen bagaude ere, bada nolabait, hemen inguru honetan, aintzinako gizakiak hizkuntza bi sortzeko gaitasuna erakutsi zutela, hizkuntza oso desberdin bi, eta hori benetan mundu mailan, planeta mailan oso bitxikeri handia da, nola bertan sortu ziren hizkuntza horren desberdina dira, orain jatorri konpara ezinak dituzten hizkuntza bi, eta mundu mailan hainbat hizkuntza sortu ziren, eta hori benetako miraria da, nola baita evoluzioaren bide luze horretan, nola momentu batetan abere zirenak gizaki bihurtu ziren, eta hori oso nabarmena da, ikustean hainbat hizkuntza sortzeko gai izan zirela, eta hizkuntza bakoitzean gauza bakoitzari izen berezi eta bakar bat emateko, ez? Euskeraz, ez dakit, bihotza esaten da moruan, ero itxaso esaten da moruan, horrek asko bereizten gaitu beste hizkuntzen gandik. Eta hizkuntza, ohizko hizkuntzez gain, gizakiak zientzia matematikaren hizkuntza sortu zuen. Eta matematikaren hizkuntza sortu zuen, nolabait gizartea, unibertsoa, mundua, natura, ulertu nahi horretan, beharrean sentitu zalako, nolabait maketa txikitxoak sortzeko, berauek maketa horiek aztertuz, ulertzen saiatzeko, nola zegoen mundu hori antolatuta, ez? Jangoikoak sortutakoa edo ez dakigu, hori ja bakoitzaren eritzi edo sinismenaren menpe dago, baina erozen kasutan mundua guztiz konplexua da, eta mundu marabiloz horren aurrean gizaki hain txikiak behar ditu jostailuko eredu txiki horiek, ez? Nola, gauzak nola diren eta nola funtzionatzen duten ulertzeko, ez? Karo, eredu matematikoen, matematikaren ereduen sailkapen horretan, hainbat maila daude. Badaude eredu nahiko simpleak direnak, hori izango litzateke hor eskerrean goian daukagun lehengo datu jarioaren diagrama bat, azken batean badanok ulertzen dugu horrelako diagrama bat, esaten dugu, gu aztertzen ari garan dinamika horretan,
kasu honetan euskararen erabilera, ero eleaniztasuna Gasteiz, ero Arabako gazteen artean, hor badira aldagai batzuk, aldagai bakoitzak badu besteekin zeregina, aldagai batzuk beste batzuen gain eragina daukat eta bultzatzen dute, eta beste horiek aldiz beste batzuk, bultzatzen dituzte baita ere, eta gero aldagai bakoitza badauka bere balioa, bere pisua, bere masa, eta beraz puntu lodi edo txikitxoekin marrazten ditugu. Hori da lehenengo eredua. Gero eskuman ikusten duzue beste eredu askoz ere konplexuagoa, fluidoen, ero gazen dinamika konplexua eta bortitza adieraztako orduan, hor behar ditugu Boltzmann ero Eulerren ekuazioan. Gero, bigarrenean hor, eskumatara behan, ikusten dugu nola fraktalen irudia hori hor daukagu, eta geometria, askotan geometria, formulak erabili beharrean, geometri esaten da tresna, eredu matematikoak sortzeko, eta, osaguna den bezala, fraktalak gauza nahiko berria dira, Mandelbroten fraktalak eta, 20. mendeko kontua dira, hala ere gero fraktalak begiratzean, esaten dugu, kontxo, nik horrelako irudiak naturan hainbeste aldiz ikusi ditut, bai loretan, ero bai abereen azalen tinturan, ero itxasertzean, Eta gero badira mirarizko formula batzuk, baina horrek ez dira sarritan izaten, hori da Eulerren I zenbaki irudikariaren formula polit eder hori, hor daukagu, hori da nolabait matematikaren esentzia, baina esentzia hori gutxitan nahiko izaten da, eta gehienetan eredu askoz ere konplexuagoak behar izaten dira. Klaro, ereduen joko horretan, badago leia bat, badago oreka bat lortu beharra, eta kontua da, natura konplexua da, saiatzen gara eredu matematikoen bidez, maketa sistema txikiagoak sortzen, sistema horiek Rubiken kubua bezala, esku artean guk erabiliz gauzak ulertu ahal izateko, eta, kontua da, zenbat eta eredu konplexuagoa izan, askoz ere fidelagoa dela, askoz ere realitateari hurbilagoa dela, baina, oso konplexua baldin bada gero erabiltezina ere bihurtzen da, izan ere, egingo bagenu benetako eredu bat, hartuko genuke Arabako biztanle bakoitza, eta biztanle bakoitzaren ADN linguistikoa aztertuko genuke, eta gero begiratuko genuke egunero, noiz, non, zelan, norekin hitz egiten duen zer nolako hizkuntzan. Hori, eredu hori oso errealista izango litzateke, baina ez legoke gero ordenagailurik, gero datu guzti horien digestioa eta hausnarketa eta analizia egiteko gaitasunik izango zuenik. Beraz, behar ditugu eredu txikiagoak. Eta horretan, badago antzinako printzipio bat, 16. mendean usten dut Occam, garaiko fraile, eskoziarra erosan, berak aipatu zuen printzipioa gaur egun oinarritzat ematen da zientziaren filosofian, Occamen labanarena da, eta esaten du, posible den neurrian, eskura ditugun ereduen artean, hobe dugu simpleena erabili, ze simpleena beti da erabilgarriagoa, egonkorragoa eta ondorioak ateratzeko orduan errestasun gehiago ematen duena. Orduan, kasu honetan, esan alko genuke, simpleena ederrena dela eta gainera erabilgarriena ere bai. Orduan, erozein prozesu aztertzeko orduan, eta berdin da, ez dakit, satelite baten egidura, edo kasu honetan, hizkuntza baten osasuna aztertzeko orduan, matematikari baten ikuspuntutik lehenengo finkatu behar dena da, baina zein da galdera. Matematikari batek erantzun aldu zehetasunez, baina zehetasunez erantzuteko lehenik behar duena da beti matematikariak eskatuko dizu, baina mesedez, esango didazu argi zein dan galdera erantzuteko, eta ematen du, giroa, badago hor giroan, eta ikusi dugunez aurretik izan ditugun nolabait aurkezpenetan, bai Igonek, Iñaki, Josunek, Angelesek eta baita Asierrek, aipatzen zuten, badirudi paradigma aldaketa gune batetan gaudela. Orain arte, euskararen gaia edo kontua izan da ikastea, eta oin ematen du gehiago dela, erabiltzea. Izan ere, badira, ja gaur egun euskararen munduan diren elkarte eta agente batzuk, orain arte beti euskaraz ikasteko ikastaroak egiten ziren bezala, horrek noski mantendu beharrean gaude, baina badaude beste ikastaro batzuk eta dira euskara erabiltzeko ohitura horiek, pixka bat txertatzen saiatzen direnak.
Eta kontutan izan behar dugu, eta hau da zientziaren printzipio oso garrantzizko bat, eta gure intuizioak nolabait ez du askotan hori onartzen, ez da hori askotan izaten gure pertzepzioa, prozesu guztiak edo zein arlotan ez direla linealak izaten. Beti egoten direla atzerako bueltak edo gutxienez saturazio edo azetasun guneak. Hau da, gorantzako hazkuntza ez da inoiz posible, ez da gertatzen, ez da goixean kafearekin ere, ez? Goixean kafetxo bat hartzea ondo dago, igual bigarrena ere bai, batzuk hirugarrena eta laugarrena ere hartuko lukete, baina seguru nago 50 kafe hartu ondoren deno pixka bat larri sentituko ginakela, ez? Hori da saturazio prozesu baten adibide nabarmena. Eta natura ez da lineala. Natura ez da lineala. Olatuak itsasoan ere beti aurrerantza egin arren eta eman arren aurrera egiteko aukera guztiak dituztela, batzutan konturatu gabe egoten dira iskuturik beste oztopo batzuk ero dinamika aurrerakoi hori batzutan atzera buelta ematen diotenak eta aurrerantza egin dugun guzti hori atzeranzka gero ondoren egiteko arriskua nabarmena dela azalduz, ez? Bueno, noski, euskararen kasuan ez gaude egoera horretan, ez? Ez dugu ikusten atzera egiteko arrisku hori, baina bai agian nabaritzen dugu hizkuntza biziak direnez eta eleaniztasun gizarte dinamiko batetan, beti aurrera egiteko dinamika hori agian ero geneukagun, ez? Inpresio hori ez dela guztik egiazkoa, ekonomian ere horrela gertatu zaigu, Espainian sekulako hazkuntza egonda 30 urtez, baina gero derrepentean, bazegoen borbolla bat, gero apurtu zenean danok esaten zuten, bai, esaten nuen nik, ez? Baina bueno, beti ondoren, ez? Orduan, matematikaren ikuspuntutik ja gaia finkatuta egonda, eta da euskeraren osasuna bai masaren ikuspuntutik, ezagutzen duten ikuspuntutik, eta baita erabilaren ikuspuntutik, gero ja eredu matematiko bat sortzeko orduan, nik uste dut hemen beti ere, betiko moduan, erraldoien sorbaldetan ibiltzea dela onena, eta orduan Newtonen legea erabiltzea guzti zentzuzkoa da. Newtonen legeak esaten duena da oso errez, masa bat baldin badaukazu, berdin da, kilo bat arroz, ero hizkuntza bat hitz egiten duten gizarte populazio bat, masa baldin badaukagu, eta masa horren gainean indar batzuk ezartzen baditugu, batzuk gorantza, beste batzuk berantza, azkenean masa horri azelerazio bat emango diogu, hau da, abiadura hazkuntze gehitze bat, ez? Eta horrek mugimendu bat sortuko duela. Horregatik adibidez, amengo irudian ikusten dugu mutiko hori, hori, elefante bat mugitu nahian, sekulako indarra handia egin behar duela, zergatik, ze masa oso handia da. Orduan, masa handia denean, indarra asko behar da masa hori mugitzeko. Ostera, masa txikia denean, oso errez bultzatzen dugu, ez? Hori da nolabait Newtonen interpretazioa, planeten igidurari buruz, edo oizko sagarra grabetatearen indarrez jauzizeneko observazioa. Hori da, hori mundua kudeatzen lege hori, ez? Newtone gainera bera sinizduna zen, eta bera konturatu zen, klaro, berak sortutako formulak nolabait pixka bat jangoikoaren haunditasunaren kontra ero etor zitezkela, eta berak bere burua pixka bat lasaitzeko esan zuen, nik legeak aurkitu baditut da, jangoiko batek, goren batek mundua sortu duelako. Beraz, jangoiko batek formula baten bide sortu nuen, eta nik suertea auki nuen formula horren zatitxo bat topatzeko orduan, ez? Orduan, kontrolaren teoriak, zibernetikak, robotikak horri buelta ematen dio, eta esaten du. Hori horrela bada, eta horrela da. Egin aldoguna da agian, da guk aukeratu zer nolako indarrak esarriko diogun sistemari, ze agian gu kapaz bagara indarra proposak lortzen, masa horri nahi dugun abiadura, nahi dugun bultzada, nahi dugun mugimendua sortaraziko diogula. Eta orduan, ikuspuntu hortatik esaten dugu, sistemak dinamikoak dira,
denboran zehar aldatuz doaz, euskararen egoera asko aldatu da, hasierrek erakusten zuen bezala Arabako zenbakiak gaur egun oso positiboak dira, ezagutzaren aldetik eta batez ere gazteengan, beraz, denborarekiko ekiz euskararen ezagutza eta erabilera hori igitzen ari da, beraz, F indar aproposak ezartzen badizkiogu sistemari, agian lortuko dugu behar dugun hori, ez? Eta behar duguna ez da txikia, arlo honetan ere harriak mugitzea behar dugu. Eta hori praktikan askotan egiten dugu, baina zelan txikitan ikasitako gauzak diren, konturatu gabe erabiltzen dugun kontrol teoriaren nahiko tramankulu konplexuak askotan jagin gabe, ez? Adibidez, hemen dago kotxea aparkatzeko ariketa, ez? Hemen daukagu kotxea, hemen dago, eta ona eraman behar dugu. Orduan, kotxearen pixka bat egitura ezagutuz eta kotxearen tresnak ezagutuz, norbaitek esango luke, imposible da. Zuk ezin duzu kotxea hemendik ona eraman, ez bada pista izostu baten ero bultzatuz, errepide normal batetan ezin da kotxea hemendik ona eraman, baina autoeskolan hainbat klase hartuta gero, ikasten dugu hori egiten. Nola egiten da? Hemen dago dinamika marraztuta, lehenengo egiten dugu aurrera, eta gero aurrera eginda, atzera egiten dugu. Orduan, hobeto fijatzen bazarete, konturatuko zarie, egiten duguna da, lehenengo eskumara eta aurrera, eta gero eskerretara eta atzera. Eta txotxolokeri bat ematen du, ez? Egiten ari gara eskumatara aurrera eta gero desegin egindakoa, zergatik orduan egiten eta desegiten lortzen dugula kotxea hemendik ona eramatea. Bueno, egite horiek ez direlako konmutakorrak, ez direlako konmutatiboak. Eta beraz, eskuma aurrera, eskerra atzera egitean lortzen dugu, hor diferentzial benetazko bat lortzen dugu. Horrekin zer esaten ari nahi? Naiz eta ideiak argi euki, indar anitzak direnean jokoan, ez dela izaten askotan oso erreza, indar horiek sukaltzea, kombinatzea, nahi dugun helburua lortzeko. Eta, sukaldean ere gauza bera gertatzen da, persona birek, ingrediente berberekin, gero sukaltzeko ohiturak edo estiloak diferenteak izan da, azkenean lortzen dituzten platerrak desberdinak izaten dira. Orduan, klaro, hizkuntza eleanitza den gizarte batetan, hizkuntzaren erabilera joko bat da. Hemen daukagu adibidez, Joserra Uriarte hor dagoen ekonomiako katedradunaren artikulo berri bat, ekarri dut, ze tituloa oso interesgarria topatu dut, esaten du minority language, eta esaten du why is so hard to save a threatened language? Zergatik da horren zaila, zergatik behar dan horren beste indar arriskuan, ero hizkuntza txikitu bat gorantza botatzeko. Eta esaten dut hemen Caravaggion karta jokalarien kuadro famatuan ikusten duen bezala, hizkuntzaren erabilera eleanitza den gizarte batetan joko badala. Egunero guztiok jokatzen dugun joko bat, Euskalduna izanik, kalera ateratzen gara, nik adibidez gaur etorri nahi Gasteizera, kotxea utzi dut Lakuako hotelean, ez nintzen nuen eleburua galdu nahi eta gero berandu heldu ona, eta taxi bat hartu dut, eta taxi hartzean galdetu dut Oian Eder, Euskal Etxeari buruz galdetu diot taxistari, eta taxistari barderaz galdetu diot. Ez dakit zergatik, ikusi dut taxistaren adina, itxura, kotxea, irrati entzuten ari zena, ez dakit izan lakope edo zer zan, eta erderaz hitz egin diot. Gero gainera ez da, Oian Eder Euskal Etxea inoiz entzun barik zegoela izen hori, eta Googleko mapa hartuta, onaino ekarri nago, baina orduan minoria bat gara, urdinez hor, eta orduan egunero hitz egiteko orduan keinuen bile biltzen gara. Ordea ikusten badu gizon bat, Eusko ikaskuntzako opinarekin, seguramente euskeraz egingo diot, Segun zer nolako adina, ikusten badut, baldin banago, ez dakit, Pariseko aeroportuan, eta ikusten badut norbait, gazte bat jartzen duela EHSF, Euskal Herriko surf elkartearen kamisetarekin, igual euskeraz hitz egingo diot berari, baina bestela ez. Orduan, Euskalduno gabiltza egunero oso joku konplexu bat jokatzen, eta karo, horregatik oso importantea da, ohiturak elikatzea, ze jentearen nekatu egiten da,
4% hitz egiten deneko gizarte batetan euskaldun proaktiboa izatea, egunero lehenengo hitza euskaraz erabiltzea, frustrazio asko ere sortzen du, eta ez da erreza dinamika hori mantentzea. Azkenean dano joaten gara gutxika gure lehenengo impulso hori, pixka bat egokituz 4% horretara. Bizkaian izango balitz Bilbon 10%, baina nik esan behar dut, ni Bilbon zentroan egoten naizenean, euskaldun bat entzuten dudanean euskaraz hitz egiten, nik buelta ematen dio buruari ikusteko abertzen nolako opegia duen. Oso zaila da euskaraz benetan kalean entzutea. Zazpi kaletan bizi diranek esaten dute askoz ere sarriago entzuten dutela. Bueno, baina hori horrela izanik, konplexua izanik jokoa, jokoen teorian murgilduta gaude, baina Newton legea erabiltzen saiatzen, definitu behar dugun lehenengo gauza da, zein da masa. Eta horretaz, Asierrek datu anitzak eman ditu. Ez dago horren argi zein dan masa, horregatik Asierrek datu anitzak adierazi du. Zer da euskaldun izatea, da eskolan batxilergoa euskeraz burutu izana, edo da benetan gero norbera sentitzea euskeraz hitz egiten duenean ere esatun zuen nahikoz euskera benetan erderaren pareko gutxi gora erabiltzeko gaitasuna izatea. Edo masa izan beharrean portzentaia da, Angelesek lehenguan esaten zidan bezala, portzentaia agian da importanteagoa, zenbat euskaldun diren, Bilbon ere, esaten dute, euskaldun piloa daude, baina euskaldun kopurua guztira be, izango da, 40% bakarrik, orduan, da masa, edo da portzentaia, eta portzentaia izateko da non, da portzentaia bizigaren auzoan, bizigaren hirian, ero da Euskal Herri mailan, ero da Espainia mailan, ze azkenean gure bizitza ere askotan hor gaude begira, gaur parlamentuan ze gertatzen den, ero Madrileko berriak zeintzu diren, ero ze gertatu den, edo agian da mundu mailan, begiratu behar duguna, hor gaude Brexitari begira, edo Trumpek zer esaten duen ardura daukagu, orduan, masa hori zer nolako kontestutan jarri behar dugu, horregatik ikusten da baita ere, euskararen zenbaki bakar bat ez dagoela. Euskararen erabilera aztertzen denean, ez da gauza bera etxean, edo sare sozialetan, interneten, eta horra Asierrek ondo azaltzen zuen bezala, interneten adibidez, ohitura guztiz desberdinak ikusten dira. Euskararen masa interneten, kontestu global batetan asko gutxitzen da, Baina badira ere gero, potzuak, internetan handia da, sortzen dira potzuak non euskera asko erabiltzen den. Adibidez, lagun arte euskaldun bat sortzen badugu, betiko urteko afari antolatzeko hor 15 lagunek euskalduna baldin bagara, hor euskararen erabilera 100% izango da, Orduan, masa zein den ez dago oso argi. Eta gero dago, eta hori da ni Madridetik etorren nintzanean 2008an pixka bat harritu ninduana da, eta hori dago euskaldunen ADN-a pixka bat sartuta, eta horretan ere nik usten dut esfortzuak egin behar direla, eta lehen egin diren aurkezpenetan hori argi geratu da nolabait masa horri balioa jarri behar diogula. Masa ez da bakarrik zenbat, baizik eta gero barnean zer nolako balioa duen, Deno dakigu ondo, azkenean ez dela berdin kilo bat arroz edo kilo bat urre, Orduan, hor badago Ruper Ordorikaren refleksio garaian oindala 13 urte egindakoa, edo 14 urte egindakoa, baina nik usten dut gaur ere oso egunekoa dela eta oso gogoan izan behar duela, kontutan izan Euskaldun askok sentitu gugula, nik uste dut hori danok sentitu dugula askotan gure bizitzan, bai bizitza kaleko bizitzan, eta baita bizitza profesionalean ere, pixka bat Ruperek esaten zuena. Inork ezidan esan Euskaldun izatea zernek esazen hobenuela hautatzea munduko hiritar izatea. Eta horri buelta ematea nolabait gure guztion ardura da, eta oso garrantzizkoa da, masa hori den masa izanik balio askoz be handiagoa emateko. M txiki hori M handia bihurtzeko. Gero, Newtonen ikuspuntua jarraituta, jake, M eztabaidagarria den, baina baditugu hor datuak, gero zer nolako indarrak daude sisteman. Indarra batzuk positiboak, beste batzuk negatiboak. Argi dago, euskal hezkuntza sistema, euskaldunen ugaritzea, administrazio euskaraz, edabideak euskaraz izatea indar oso positiboak direla, eta hor dira 40 urte honetan, 30 urte honetan izan den euskararen bilakaera miragarri hori, baina badaude ere indar negatiboak, eta globalizazioa bat da. Hau da,
Euskaldunen masa geroz eta txikiagoa da. Bueno, bai, egia da, Gasteizen gehiago dira Euskaldunak, edo Bilbon, edo Donostian, bai, baina mundu mailan geroz eta txikiagoa gara. Gero, hor badaukagu, eta hori nik ikusten dut, eta askotzan harritzen hau administrazioek gutxitan hitz egiten duela honetaz, ez? Baina Euskaldunen populazioen, edo Euskal Herriko biztanleen, esango nuke, edo Euskal Autonomia Erkidegoaren biztanleen kopuruaren beherakada hori oso arduratzekoa da. Azken batean gu geratu gara hor 2 milioi esaten digute gainera hemendik 15 urtera populazioa jaitsingo dela, ume gutxi jaiotzen baitira, ez? Eta ordea, ni txikitan eskolan esaten ziguten munduan bizi ginela 4.000 milioi lagun, eta baina badira 7.000 milioi. Horrek izan nahi du, Euskaldunen portzentaia mundu mailan erdiratu egin dela 30 urtetan. Hizkuntzarik ez dago, populazioarik ez dagoenean, hizkuntza hil egiten da. Orduan hori ere nik uste dut oso kontutan izan beharreko kontua da. Eta hor ikusten da, Euskararen masa, Euskal Herriaren masa, Euskaldunen masa zein den, horrelako irudi batetan erraz ikusten da. Hori ez dakit den hegaldien mapa bat, edo internetezko datu jarioaren data bat, diagrama bat, berdin da, baina hor ikusten dugu nola polo nagusiak mundu mailan, eta hemen gaude orain Estatu Batuak eta Europa, bata bestearen aurrean begiratzen, ikusten dugu euskararen pisua hor txikitxoa dela, ez? Orduan, gune honetara helduta, bakoitzaren kontua da, bakoitzaren intuizioa, emozioa, kultura, ideologia, familian bizi duen egoera kontutan izanik, batzuk izango dute pentsamendu negatibo bat edo pesimista bat, beste batzuk ostera optimistagoak izango dira. Batzuk izango dute, euskararen inguruan nabaritzen dira azetasun, saturazio parametro batzuk, naturan gertatzen den bezala, lehen ikusi dugun bezala olatu horretan, baina badaude bagara, modu positibo batetan gauzak ikusten dugunok, eta horregatik ekitaldi hau, esaten dugunak aukera primerazkoa daukagu, paradigma aldatuz, lortu dugun Euskaldunen masa hori oin Euskaldun aktibo bihurtzeko, Eta horretan ere badaukagu Euskal Herrian, adibide ugari, Hor daukagu adibidez, Artzainen urteroko egiten den Artzainen lehiaketan, hor ikusten dugu nola Artzainak, eta hori txikitatik ikusi izan dugu, eta askotan ez dugu pentsatu zenbat matematika dagoen hor, Ez dakit Artzain honek non lortu zuen bere matematika aplikatuko doktoregoa, baina ariketa bikain egiten du, Artzainak esaten dio txakurrari, 3 gauza esaten dio gutxi gora bera, ez da entzuten orain? Soinua badago? Artzainak gutxi gora bera esaten dio txakurrari 3 agindu bat egaten dio, geldi, eskerrera, edo eskuagara. Eta hori bakarrik eginda, modu egokian eginda, eta txakurra zintzoa bada, txakurrak eskumara egitean, ardiak eskerrera joten dute, eskerrera joatean, eskumara joten dute, gelditzen denean, gutxika ardiak, pixkanaka, inor konturatu gabe aurrera egiten dute, txakurreri bildura diotelako, eta joko hori modu egokian egin ezkero, Artzainak lortzen du egin beharrekoa, eta da, ardiak, atetik pasatzea, ero kortara eramatea, eta gainera egitea modu zuzen batetan, denbora minimo batetan, eta hartaldea potolo, dana bilduta gordez. Eta hori da azkenean, dirudienez, azkenean arbitroek kontutan izaten dituzten irizpideak, Geldi hor? Geldi hor? Ze txakurraren intuizioa da beti mugitzea, txakurra harinak behar dira, hartzen txakurrak izateko, baina beraien intuizioa da beti korrika saltzea eta ardien gandik urri, eta hori ere derrigorrezkoa ez da gehiagizko onartu behar, bestela usatu egiten dira ardiak. Eta hau, eredu matematikoak erabiliz, lehen dipatu dugun bezala, Newtonen eredua erabiltzen dugu, kasu honetan zenbat masa ditugu, ez da bakarrik agente bat, hemen daukagu bat, 2 eta beste 10 edo 11 edo 15 ardi hor, 15 edo, orduan izango dituzke 15 ekuazio elkarlanean, baina hor badago jokalari bat oso trebea dena,
jokoen teoria horretan oso jokalari trebea dago, eta orduan hartzaina da jokalaria, hartzainaren tresna txakurra da, berak hartzainak ezingo luke, naiz eta jakin zer egin behar den, ez luke izango energia eta azkartasunik txakurrak egiten duen ariketa hori egiteko, baina hartzaina jakin badaki zer da egin behar den, eta da, esker, eskuma edo geldi, ez? Bale, orduan hori, matematikoki ere egin alda, eta gero, ordenagailu baten simulatuz, hemen daukagu euskal ardi edo txakur gorri berria, ez? Hau Ramon Escobedo oin Toulouseen ari den Bilboko ikerlariak egin du, ez dakit zergatik txakurra gorria den eta ardiak horiak diren, baina, bueno, ez dut uste horrek inolako... Orduan hor, zer da egiten dana? Bueno, horre daukazue, inor interesatuta badago, pixka bat zientzia, hor dagoen zientzia eta matematika irakurtzeko, hor dago paperra, matematika aplikatuko aldizkari batetan publikatuta, eta egiten duguna da, nolabait hor ikusten duguna, eredu matematiko baten bidez adierazi. Azkenean dago hartzaina, txakurra, ardien arteko joko hori, esaten dugu txakurra gidaria dela, txakurrak gidatzen du, hartaldea, ardiak ieslariak dira, txakurraren alde egitera jotzen dute, eta duan hartzainak txakurraren konportaera kudeatuz, nola ardiak txakurraren alde urrundu nahi duten, nolabait bultzatu egiten du hartzaina da, azkenean kontroladorea, dinamikaren kontroladorea berak bultzatzen du sistema nahi duen tokia. Orduan hori da gutxi gora bera hor artikulu horretan artikituko dozuen sistema, hemen ikusten dituzue bigarren ordenako ekuazio diferentziala Newtonen ereduan bezala, baina orain dituzue bi D da, kasu honetan G euskeraz gidaria, E da ebaider, ieslaria, ardia, txakurra eta ardia, eta ikusten duzuen bezala, hartzainak, bere matematika aplikatuko doktoragoa bukatu ondoren, egiten duena da KT aldagai hau kudeatu. Eta orduan hartzainak esaten duena da, gune bakoitzean esaten duena K izan behar duen 0, geldi, minus bat, eskerra, edo plus bat, eskuma. Ez dakigu hartzainak hau erabiltzen duten, edo beste modu batetan ikasten duten, baina egin ondo egiten dutela bai. Karo, baina hori da azkenean 15 ardi. Gero, praktikan gauzak batzutan konplexuagoa dire. Eta hemen da, Australiako bideo bat ekarri dizuet. Horretarako Australian egon behar, ez? Euskal Herrian dago zera zabalik, ez? Bueno, Araban igual ba, ez? Eta horrez dakit ikusten da, baina txakur piloa daude. Hartzaina nitzak eta txakurra nitzak dira, ez dira ja txakur bat, hartzain bat eta 15 ardi, dira 100 ardi, eta, 6 bat hartzain eta 10 edo 20 txakur, ez? Hartalde, erraldoi hori kudeatzeko ordua. Euskal Herrian ez daukagu horrelako zelai zabalik, baina beti izan gara oso berritzaileak, ez? Eta gainera badaukagu gizarte oso teknologikatu bat, eta teknologian ere oso aditua gara, eta hemen beste bideo bat. Hau da, orain, uste dela hau... uste dela hau Legazpin uste jartzen duela. Errizal, Baserria, Legazpin. Txakurra ikusten duzue? Hartzaina ikusten duzue? Aizka menin dut dago, Dago? Igone? Zu altura izan da jakiko gozure, ez? Ez? Dago hartzaina? Airean, dron bat da, ez? Hau da, dron baten bidez egitako simulazio bat, ez? Eta, gaur hori fisiozko zientzia ematen du, baina ja gaur egun errealitatea da. Errealitatea da, hau da, ez dakit onerako edo txarrerako, baina ja hartzaina guen geratu algo dira etxean interneta egiten, eta korona bidali, ez? Eta igual ordenagailua egin ikusi
ikusiko duten, drona non dinola da bine, ez? Gero drona agurtzen denean, den mila behar, ez? Bueno, karo, orduan horri ikusi dugu, 20 aldi, 100 aldi, baina, karo, gizartean zer gertatzen da, mileka persona ditugu, ez? Ben esan dugu bezala, masak, tamaina, hizkuntza baditzan ere oso importantea da. Nik beti esaten dut, Espainia esan dut, krisia da, urte asko hona izan dut, benetan, Espainia horrela egingo duela seguru nago, eta gainera oso modu erosoa. Zergatik, 500 milioi lagun daudelako munduan erderaz hitz egiten. Eta hori, adibidez, hori izan zen, lagun igarren hamarkadan, egin zena, Aznar aurkitu zuen ekonomia gurean, esan zuen hemen, milioi bat lagun behar ditugu, oso bezala, irekitzen dugu lehiatia, eta Ekuadorretik etorri ziren Barajas aeroportura, ondartzara zijoazela esanez, milioi bat lagun. Baina guk euskaldunok ez daukagu horrelako populazio oinarri bat. Hala ere asko gara, 500.000 lagun gara, eta euskaldunen artean sortzen den sistema dinamiko hori ezin dugu ekuazio bakoitzari bere alditzoaren ekuazioa jarriz, sistema dinamiko erraldoi hori sortu, ze hori ezingo litzake inolako ordenagailuetan kudeatu. Naiz eta high performance computing gaur egungo ordenagailu handienak erabiliz. Orduan, karo, agente asko jartzen dugunean sistema batetan, sistema aldatu egiten da, sistema jarraia bihurtzen da, fluidoa tantan sortzen dugun bezala. Azkenean hartzen badugu edalotzi bat, kubo baten jartzen badugu tartan bat, bigarrengo tartan bat, baina tartan asko jarriz, hori azkenean fluido denso oso bat jarrai bat bihurtzen da. Gizarte zientzietan ere horrela da, eta azkenean horrelako gai korapilotsuak aztertzeko orduan behar ditugu jarraiaren mekanikaren tresna. Eta mekanikaren jarraiaren tresna badago beste paradigma bat sortzen dena. Beste ekin zerikusia duena, baina lehenengoa zan jokoa, Jose Ramoren jokoa, edo Caravaggioren jokoa, bigarrena zan Newtonen dinamika, eta hirugarrena da difusioa. Zer gertatzen da difusioarekin? Eritziak, opinioak, edatu joaten direla, badago zerbait gertatu dela entzun dut, eta gertatu da, ez dakit, baina niri esan didate gertatu dela, eta nola esan didate nik ere zuri kontatzen ditut, eta zu gero izera bueltatzean esan duzu, eta orduan eritziak, opinioak edatu joaten dira. Guk ere hemen Espainian ikusi dugu, adibidez, Zapatero atera zenean, arek atentatu bortitzak izan zirenean, sortu zen horrelako eritzi olatu erraldoi bat, eta nolabait, hauteskundeetan, espero ziren emaitzak guztiz aldatu ziren, hiru egunetan. Orduan, zer da difusioa? Difusioa da sustantzia baten barreiatzea beste medio zabalago batetan, edo ohitura olatua bezala. Orduan, guz ere mila gabitza, nolabait, Hasierrek aipatzen zuen bezala, nahi duguna da euskaraz erabiltzea, euskara erabiltzea gorria izatea bada, nahi duguna da euskararen olatu hori korrika bezala edatzea medio guztia estaltzeko. Karo, hori, prinsipio hori, orain euskararen munduan komentatzen ari garana, baita ere zientziaren arloan hitzetan aspalditik ezaguna da, bai genetikan, bai naturan. Hau da, begiratzen badugu adibidez, tigre baten bere azalaren pigmentazioa hor ikusten dugu bata eta zeroaren arteko lehia bat dela. Eta zebraren kasuan ere, bataren eta zeroaren arteko lehia bat da, baina lortzen den konfigurazioa diferentea. Danoke bereizten dugu tigre eta zebra baten arteko azalen dauden diferentziak. Orduan, euskararen munduan gauza bera, bata, euskara, eta zero, euskararen eza edo erdera, gehienetan, hor bien arteko lehia dinamiko horretan, argi daukagu zer den egin behar duguna, baten olatoa bultzatu. Nagori Iriberri, Joserra Uriarteren ikasle izan dakoa, eta Joserra berai idatzi zuten beste artikulu batetan hor ondo adierazten dute pixka bat jokoen dinamikaren bidez nola azaldu aldiren gauza hauek
modu dinamiko batetan, baina beti ere, lehen aipatu dudan bezala, euskera hizkuntza txikitu bezala, beti du arazo berbera, ez? Eta, bueno, arrautza gehiena gorria direla, eta arrautza txuriak urriago direla. Eta gainera, lehen esan dudan bezala, informazio faltan bizi gara, informazio faltan erabiltzen dugu hizkuntza bat edo ez, eta orduan oso zaila izaten da guretzat, jakitea, ea, aurrean daukagun arrautza gorria edo txuria. Azkenean, badaude arrautza txuriak zesta horretan, baina ez badaude txuriz margotuta oso zaila egiten zaigu kalera ateratzen garanean, ea zein erabili behar dugun jakitea. Orduan, dana labur bilduz, azkenean honelako eredu matematikoak sortzen dira, hau da Joserra eta Nagorek idatzitako eredua, ez? Bueno, hemen asko esan alda honi buruz, baina denok ulertzen dugu gutxi gora bera, gure gizartean bakoitza nonbaiten kokatzen gara, ez? Ardatz honetan, eta batzuk tetatik azpira negatiboak dira, eta tetatik gora positiboak dira. Orduan, positibo edo negatiboa izatea, tetaren azpitik edo goitik izatea, pentsatu aldugu izan aldala euskeraz jakitea. Orduan, euskeraz badakigu hemen gaude, eta ez badakigu hemen gaude, edo euskalduna izan da, Nagore eta Joserren artikulara adierazten den bezala, euskalduna izan da, erabiltzen badugu euskera hemen gaude, eta ez badugu erabiltzen hemen gaude, gehitzen diogu horri difusioa, horrek barreiatu egiten du euskararen erabilera gure gizartean, eta orduan aukera bi daude gutxi gora bera. Bata da, teta handia baldin bada, hau da, euskaraz dakitenek erabiltzen dutenek gutxi baldin badira, orduan gertatzen den dinamika hauxe da, eta danok ulertzen dugu horrek zer esan nahi duen, ez? Gutxituz doala euskararen erabilera, edo alderantziz, erabiltzaileen eta ezagutzen dutenen kopurua handiagoa baldin bada, teta txikituz, orduan gertatzen dena da gure gizartean ohitura berri horiek euskara erabiltzearen ohitura hori areagotu egiten dela. Beraz, bukatzeko esango nuke oraindik euskaraz ez du oreka maila egonkor bat lortu, oraindik ere euskararen erabilera ezagutza, baina bereziki erabilera aldagai dinamiko bat da, eta orduan euskararen dinamika konplexu hori ulertu beharrean gaudela, eta horretarako nik usten dut, ikaskuntza gaur antolatutako topaketa, baina gehien bat horren ondoren etorriko diren beste esfortzu eta ikerketak eta estudioak oso importanteak izango direla, ez? Nik uste dut badago euskararen inguruan lanean ari diren erakundean hitzen elkar lanaren beharra ere, bildu beharra, datuak ere, pixka bat askotan sakabanutata daude, horregatik hasierren hitzaldia horren interesgarria izan da, baina egin beharko litzateke esfortzu gehigarri bat euskararen datu oinarri edo base hori jorratzeko, eta gero dinamika konplexu horiek ondo aztertuz, pixka bat hausnartu zer nolako neurriak altu diren, zer nolako ekimenak proposatu aldiren euskararen erabilera bultzatzeko. Dana dela errezeta honena betikoa da. Azkenean, hitzaldi luze honen ondoren, esan aldugu, laburtu aldugu, esanez, errezeta honena dela dakienak erabili dezan dakien neurriak. Naiz eta gutxi jakinda ere erabili gutxitxo bat. Betiko dinamikak berrikusi beharrean gaude, euskararen erabilera areagotuz, dinamika berriak sortzeko. Eta helburua, hartzek esan zuen ere aspaldi, ez? Azkeneko helburua da, betiko iturri zaharrak, naiz eta paradoxikoa iruditu arren, posiblea da, betiko iturri zaharrak beti egunero ur berria ematea. Eskerrik asko.